Bizitza ez da sinesmen bat, momentu ezberdinak dira. Bizitzea bizitzeagatik, hori bai abortua, zakintasunaren aurrean sinesmen faltsurik ez. Bizitzaren morala ez da bizi egiteko morala. Etorkizuneko apaizentzako abortua, etorkizuneko moralistentzako abortua, gaur egungo fascistentzako aborto retroaktiboa. Bizitza ez da sinesmen bat, momentu ezberdinak dira. Bizitzea bizitzeagatik, hori bai abortua. Haurdun egon edo ez, zure gorputzara, zure etorkizuna, zure bizitzara, bizitza nola bizi, zure erabakia. Etorkizuneko apaizentzako abortua, etorkizuneko moralistentzako abortua, gaur egungo fascistentzako aborto retroaktiboa, apaizentzako aborto retroaktiboa, bizi nahi ez dutenentzako aborto retroaktiboa.